Zidenorreko Israelgo enpresa bati altzairua saltzagatik adierazpenak emateko prest dagoela adierazi du ohar batean. Azaroaren 12an, Zidenorrekok presidenteak Jose Antonio Jainagak eta zuzendaritzako beste bikidek deklaratu beharko dute. Oharrean adierazi dutenez, Zidenorren talde juridikoa eta teknikoa beharrezko ekintzak ari dira egiten, bitartean bestelako adierazpen publikorik ez dute emango. Jon Guajardo Rematza Osasunbideko buru berria izango da. 30 urteko ibilbidea izan du Osakidetzan kudeatzaile eta zuzendari medikoa baitzen Galdakaoko ospitalean eta gero Basurtuko ospitalean ere zuzendari orde medikoa izan zen. Datozen egunetan, Osasunbideko kudeatzaile izendapen formala egingo dute gobernu bilkuran. Donostiako Egia auzoan 11 pertsona etxegabetu dituzte iruzur baten biktimak izan da. Gela bakoitzeko 600 euro ordaintzen zizkioten pertsona bati, ordea iruzurtia etzen etxebizitzaren jabea baizik eta errentaria. Etxebizitzako jabeak bizileku honetan bizi diren pertsonak, haien artean haur bat eta haurdun dagoen emakume bat etxegabetzea agindu du. Gabon guztioi eta ongi etorri urriak 30ko albistegira. Asteazken honetan, Itaiak eta Saretuk elkarretaratzea egin dute Nupeko Liburutegi plazan Iruñeko Karpa Unibertsitarioan gertatutako talde bortxaketa salatzeko. Bertan, 4 gizonek emakume bat taldean bortxatu zuten. Elkarretaratzean, kolektiboek elkartasuna adierazi diote biktimari eta gaitzespen irmoa adierazi dute indarkeria matxistaren aurrean. Asteazken honetan, Itaiak eta Saretuk elkarretaratzea egin dute Nupeko Liburutegi plazan, Karpa Unibertsitarioan gertatutako azken eraso matxista salatzeko. Bertan, 4 gizonek emakume bat taldean bortxatu zuten joan den ostiralean eta astearte honetan atxilotu dituzte. Elkarretaratzean, kolektiboek elkartasuna adierazi diote biktimari eta gaitzespen irmoa adierazi dute indarkeria matxistaren aurrean. Nupek honen aurrean erakutsi zuen jarrera salatu dute. Aipatu nahi dugu batez ere Saretutik kanpaina bat abiarazi zela Karparen jai eredua salatzeko. Honen aurrean Nupek beste alde batera begiratzea erabaki zuen. Are gehiago, pasadan urtean infopuntu bat jartzeko eskaera zabaldu genion Nuperi eta hau bukatua izan zen. Azken finean aurretik egindako lanketa bat zekarrela honek denak. Kolektiboek azpimarratu dute oraingo testuinguruan ez dela kasu isolatua. Faxismoaren gorakada honetan matxismoa normalizatzen delako. Orduan bai, esan nahi genuke horrekin ere, ideologia ultraeskuindarrak alde batetik indarkeria matxista ukatzen duela eta emakumeen eskubideen aurkako proposamenak edo behintzat posizioak mahaigaineratzen dituela eta beste aldetik indarkeria matxista bera erabiltzen duela, esan bezala mezu arrazista eta klasistak zabaltzeko eta sustatzeko. Orduan, honen aurrean eta egoera hain gordina dela ikusita, eta ikusita indarkeria matxista oraindik ere emakume langileon egunerokoa dela eta ez dela batez ere bukatu, urgentziazkoa ikusten dugu honen aurrean antolatzea eta erasoen aurrean erantzun irmoak ematea eta borroka bitartez antolatzea. Horren aurrean, matxismoaren aurkako borrokarako eta kontzientziazio lanerako aldarria zabaldu dute. Euskal Autonomia Erkidegoko emakumeen erdiak baino gehiagok sexu jazarpena jasandu noizbait bizitzan. Jaurlaritzak indarkeria matxistaren inguruan egin duen azken azterketak utzitako datuak dira hauek.
Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako emakumeen 47% sexu jazarpena jasan dute. Orotara 16 eta 85 urte bitarteko 532.018 emakume dira. Hoien artean 153 jazarpena bikotea harremanean zein eremu publikoan bizi dute. 24,5 kasuan jazarpena behin baino gehiagotan errepikatu da. Eta 11,5 berriz sexu bortizkeria lan arloan pairatu dute. Hauek dira Eusko Jaurlaritzak indarkeria matxistaren inguruan egin duen ikerketaren bigarren txostenak bildutako datuak. Jazarpen sexualaren barruan sartzen dira adibidez, begirada lizunak, nahi ez den kontaktu fisikoa, gorputzeko atalak ukitzea, edota sexu keinuak eta exhibizionismoa besteak beste. Lan eremuan ematen diren sexu jazarpenen kasuan, Jaurlaritzak bildutako datuek ondorioztatu dute emakumeen 9,1%ek soilik erabaki zutela salaketa jartzea. Emakumeek azaldu dutenez, lantokietan ez dago halakoak jakinarazteko mekanismorik. Izan ere, emakumeen erdiek baino gehiagok nabarmendu dute enpresan ez dagoela pertsonarik jazarpenen aurrean emakumeei laguntza emateko. Gertatutakoaren inguruan hitz egitea beharrezkoa dela adierazi du Nerea Melgosak, ongizate, gazteria eta erronka demografikoaren sailburuak. Eta hala erakutsi dute bildutako datuek, zehazki 69,4%k zenideren batekin hitz egin dute. Hala ere, hoien 6,4% baino ez dute erabaki salaketa jartzea. Bestalde, jazarpena pairatu duten emakume gehienek 42%k adierazi dute ez zutela erasotzailea ezagutzen. 18%k berriz gertuko gizon bat izan zela azaldu dute. Eta 3%k jazarpena bikotean izan zela ohartarazi dute. Gasteizko Alde Zaharreko 10 familia etxegabetze arriskuan daude. Tartean hainbat adingabe daudela ohartarazi du auzoan bizi etxebizitza sindikatuak. Gasteizko Alde Zaharreko 10 familia etxegabetu nahi dituzte. Zehazki Berakak etxebizitza bloke oso bat hustu nahi du. Bertan bizi diren familiei inolako alternatibarik eman gabe. Duela pare bat hilabete jaso zuten gutun bat esanez euren etxeak urriaren 31 baino lehen utzi behar zituztela. Hala ere, ordutik familiek ez dute inolako prozesu judizialen berri izan. Eta beraz azaldu dutenez etxegabetzea gauzatzea guztiz ilegala izango litzateke. Horren bestez auzokideek alternatiba duin eta iraunkorra lortu ezean euren etxeetan geratuko direla ohartarazi dute. Kalera bota nahi dituzten familia hoiek Berakaren laguntza programa baten harira hasi ziren bloke horretan bizitzen. Orain azaldu dutenez, fundazioak alde bakartasunez eta ezagutzen ez dituzten arrazoiak tarteko kontratuak etetea erabaki du. Familiek azpimarratu dute adin txikiko ume asko bizi direla etxebizitza blokean. Auzoan bizi etxebizitza sindikatuak eman du honen guztiaren berri eta bide batez Berakak aurretik etxegabetzeak burutzeko erabili dituen teknikak gogorarazi dituzte. Jakinarazi dutenez, argi mozketak, familienganako tratu iraingarri eta arrazista, xantaiak eta mehatxuak ohikoak dira euren jarduteko moduan. Lanbide Heziketako gehiengo sindikala, Esteilasek, Labek, Komisiones Obrerasek eta ELAK osatua, Mariana Sanz Institutuan bildu da ostegun honetan, Hezkuntza Departamentuak egindako eskaintzak salatzeko. Hortaz, azaroaren 3, 4 eta 5 greba mobilizazioetan parte hartzera deia egin diete irakasleei. Hezkuntza Departamentuak egindako eskaintzak Lanbide Heziketarako azaroaren 3, 4 eta 5 ditutako grebaren aldarrikapenak ez dituela asetzen adierazi du gehiengo sindikalak. ELA, LAB, Komisiones Obreras eta Esteilas sindikatuek batik bat. Hezkuntza Departamentuak proposatutakoa eskasa dela eta aldarrikapen guztien artean zati txiki bati erantzuten diola adierazi dute. Hortaz, greba mantenduko dute eta dei egin diete irakasleei mobilizazioetan parte hartzera. Lanbide Heziketako gehiengo sindikala, Esteilasek, Labek, Komisiones Obrerasek eta ELAK osatuta, Mariana Sanz Institutuan bildu da ostegun honetan Hezkuntza Departamentuak egindako eskaintzak salatzeko. Sindikatuen esanetan, sailak aurkeztutako eskaintza ez dator bat Lanbide Heziketako irakasleek egindako aldarrikapenekin eta proposamena ez da nahikoa eta mugatua da. Adierazi dutenez, proposamenak ikasturte honetan bakarrik izango luke eragina, eta greba batzordeak planteatutako eskarien zati txiki bat beteko luke. Bereziki larria da, partxe honek ez duela SP ertainean, SP luzean, Lanbide Heziketako lege berriaren ezarpenak sortzen dituen arazorik konpontzen. Gehiegizko azkartasunez eta improvisazioz,
irizpide argirik gabe, planifikaziorik gabe eta baliabiderik gabe ezarri nahia. Gainera, kritikatu dute ez dela aurreikusi lanbide heziketa dualeko ikasleentzako arreta egokirik. Ez eta lege berriaren ondoriozko arazo larrien konponbiderik ere. Sindikatuek irakasleen aldarrikapen nagusiak gogorarazi dituzte. Eskola ordu gehiago enpresetan praktikak koordinatzen dituzten irakasleentzat, hezkuntza orientazioa indartzea eta irakaskuntza espazioak hobetzea. Era berean, irakasle espezialisten diskriminazioarekin amaitzea, prestakuntza ziklo berriak baliabide nahikoz hornitzea, plantillak egonkortzea eta ratioak murriztea. Eskatzen duguna azken finean, sistema publikoko lanbide heziketa eredu berri hau gauzatzeko baliabide egokiak eta nahikoak ezar ditzatela. Eskakizun guzti hauek hezkuntza departamentura helarazi ditugu eta ez dugu erantzunik jaso. Arazo hauei irtenbide bat emateko ez dago hezkuntza departamentuaren partez negoziatzeko borondaterik. Beraz, sindikatuek dei egin diete irakasleei azaroaren 3, 4 eta 5 mobilizazioetan parte hartzera. Orain, eguneko elkarrizketarekin utziko zaituztegu Xabi Aloren eskutik. Ondorengo minutuetan organoa izango dugu hizpide 11, izan ere Bilboko Euskalduna Jauregiak organo kontzertuak zikloa antolatu du bigarren aurten, lehenengo emanaldia urriaren 5ean egin zuten, azaroaren 2ean egingo dute bigarrena, eta pantailaren bestaldean daukagu Mikel Ansola, organo kontzertuak zikloko koordinatzaile musikala. Mikel, ongi etorri 11-ara. Apa, eguerdion. Ze moduz? Ondo, amengabiz, egune aurrera ia, zelan doien. Prestakuntzakin, Hori, domenarako. aipatu dugu organo kontzertuak zikloa, zertan datza, Mikel? Bueno, organo ziklo honen edo 3 kontzertuz osatuta dauen musika egitura honen helburu nagusia da, Euskalduna Jauregiko organu eta instrumentu hau plazaratzie eta entzuteko aukera eukitxea. Hau da, Bizkaiko organo handixena da, Euskalduna Jauregiko instrumentu handiena, eta bere presentzia propioa eukitxea. Hori alderdi batetik, hori da, helburu nagusia, gainera da organo zibile, hau da, elizatik kanpora kokatzen den instrumentu ebe bada, orduan euki deixela bere presentzia eta tokixe. Eta 3 kontzertuen gidoie izen da horretako, instrumentu honek disiplina desberdinekin elkarlanien aritzeko daukezan gaitasunek erakustia. Hau da, lehenengoko kontzertua izan zen organue eta 5 aurren abesbatza, bigarren kasu honetan azaroan 2 egingo den kontzertuen organue bertzolaritzarekin batera, eta 3. izango dena abenduaren 7 organoa orkestarekin. Hau da, organo honek bestiekin elkarlanien aritzeko daukezan gaitasunek eszenatoki edo oholtza gainien jartzia. Aipatu dugu Mikel urriaren 5 izala organoak eta aur koruen ahotsak Bizkaiak kantuan ekimena. Zer moduz joan zan ura, Mikel? Egiz izan oso pozik urte ginen kontzertu horretatik. Lehenengoko atalien organue bakarka entzu gendun eta bigarren atalien 5 abesbatzakin elkarlanien ibil izan ez da. Eta, egiz izan pozik urte ginen egon zalako euskal musika herrikoie zine musika klasiku hau esan. Hau da, organoaren kolore bizi eta bai indartzuek eta baina bebai xumiek erakusteko aukeri egon zan, eta umiekin guztire ondalaro bat egon zilez, jenti etorre zan, etxekuek, lagunek, aitxitxetio, gurasuek, egiz izan kontzertu politxe izan zan, bai. Eta igandean bertsoa eta organoa uztartuko dituzue, behar bada jendaretzako nahazketa raro izango da, baina aurkituko dugu igandean, Mikel. Bai, organoan tradizioaren barruen, naiz eta literaturak, hau da, interpretatzen diren obrak leku handixe euki dabe, baina baita improvisazioa. Hau da, organuen improvisatzia
aspaldi txiki eitzen den gauza bada, ez da, jote bat tradizioa alemanera eta koral alemanak hartzen baduguz, edo bai Frantzien katedrala handixetan, bai mesa hasierak, mesa bukaerak, ofertorioa, bueno, improvisazioek bere leku eduki dau. Eta Euskal Herrixen badaukegu beste disiplina bat, oinarritzen dena bai improvisazioen, hau da, ematen dan gai bat, abestuz, teksto bat sortzean oinarritzen den improvisazioa. Eta nahi izan duguz, bi improvisazio disiplina horiek elkartzie. Bata organoarena eta bestie bertsoarena. Eta ongo kontzertu honetan edukiko dugun gai nagusixe izango da Maurice Rabelen figura. Musikagile honen jaiotzaren 150. urte hurrena ospatzen duguleko 2025. urte honetan. Eta arituko dira bertsotan, Andoni Egin eta Maialen Lujanbio Mikel, ez dakite eurek nola hartu duten bertsoa organoarekin uztartzeko proposamen hori? Egiz esan, pozik. Maialeneko indela urte batzuk, nik dakitzetanen arabera, Irunen egin izen dau, Tomasekin batera gainera elkarlanien, eta Andonik espana konfunditzen oin dela pare bat urte Donostiko musika 15 aldixen Usurbilen beste kontzertu baten. Orduan, lehenengo aldiz ez da, baina bai bada lehenengo aldiz Euskalduna bezalako leku baten, ez? Eta organo zibil batekin. Baina oso pozik hartu ben eta proiektureko ilusioz eta bebai ikusmin puntu bategaz, ber zer urtenko da den, Maurice Rabelen gai horrekin, Tomas Hospital organo jolie Pariseti, bera Parisko organo, konservatoriako organo irakaslie da, baina naiz eta Ziburren jaio ez, bera Ipar Euskal Herrixen jaioetako da, orduan, hor bai badau lotura bat Rabel jotzera datorren interpretie, eta bertsolarixek ideia horrek eta Maialen nik uste dut pozik agertu dira. Eta organo jotzaile esan duzu Toma Hospital izango dela, ze esan dezakegu bere inguruan, Mikel? Egiz esan, suerte handixe daukagu Tomas bezalako interprete bat zenatokire hurbiltzie eta entzuteko aukera eukitxie. Bera, basanaten modu Parisko Kontserbatorioko organo irakaslie da, San Eustache Elizako organo jole titularra, eta mundu mailan, ez bakarrik Frantzian eta Frantzia inguruan, ez? Mundu mailan oso ezaguna den organu jolie da, Parisko klasie beti izen da klase oso ezagune eta ospe handiko klasie, eta bertako irakaslie eukitxie Euskaldunan, egiz esan posteko barri bat da, eta ilusioz, ze soinu entzungo dugu zen organu horretan bere eskutik. Eta, Mikel, Bilbon ikusiko dugun ekitaldi horren antzeko bat duela gutxi Markina Semeinen ere egin duzue, nolatan Markinan eta bertso eta organo uztartuta? Hori da, Markinen antolatzen dugu ja 6. urtia urten, musika haizeak deitzen den musika ziklo bat, eta urten eduki dugu Nerei Barzabal eta Josune Aramendi bertsolarixek 3 organu jolerekin. Carlos Fernández Boyer, Johannes Friedrich eta Jurai Kremer. Eta ideia, antzekue izan da, bakarrik Markineko kontzertuen Maurice Rabel abia puntu hartu barik, hartu gendun euskal gaiak eta euskal kantute gisa. Eta, kontzertu horretan oso kuriosu izan zen, organistak adibidez euskeraz ez da ulertzen. Orduan, nitzako erronka bat izan zen bebaiz, bertsolaritzei emon jaku esan gai danak, itzulien bizien, eta organistekin lanketa batein, gaixek zeintzuk izango ziren, eta gero, eurek heltzen zanien momentue, naiz eta musikan improvisatu, tekstue ulertzeko aukera bat eukideixen, ezta? Eta izan zen proiektu politxe, euskal gure kantutegi hau atzerrire eruteko bide bat zabaltzen zelako. Hau da, eurek landu bizitxu esan gaiak kontzertuen,
bazien euskal kantutegikoek, adibidez Maritxu Norasoaz, Itxasoa laino dago, Zazpi jauzi, adibide batzuk jartzaren, ez? Orduan, hori izen zen politxe, eta nitzako bebai aberazgarrixea, atzerriko jende honek eta musikari honek gure gaixek zelan hartzen dituen eta zelan lantzen dituen gure gai honek. Eta, proiektu politxe izen zen, jentie gustora etorri zen, gainera politxe da, ze badauz markinen kontzerture etorri zin batzuk, igande honetan Euskaldunara jungo dinek. Etorri jate zen, eta zezan, Mikel, berriro itxenan ez Euskaldunak gu jungo gara, ez? Orduan, posgarraxea bai intentzen darien ekintza bat eta berritzaile darien gustuko bada eta gainera jarraipen bat badauke, posik egizizan gustora. Mikel, aipatu duzu Zazpi jauziena, ikusi egingo dugu markinako saio horretako zatitxo bat, jendeak ideia bat egin dezan, Bilbon aurkituko duenarena. Gaur turista bat etorri omen da, festak izanik geure plazara. Aztu aurreskua ta egin zazpi jauzi, errezenetik hasiko gara. Korroan sartuta lehen egin ditut, 3 harinarin ta 4 fandango. Baina azkenengo hau luze xamardoa, zenbat jauzi dira nekatzen nago. Bere 7, baina heldu 3, ta hortik gora iso edo arre. Zerutxukoei atzetik jarraitu, ta fuerte egin hau ta irribarre. Jarriarren nire bibegiak ara, zuen energia ta simpatian. Aizu ez pentsatu, guk beba dauzkagu, gure zerutxuak Eslovakian. Bai seguruan musika kontutan, abilak eta argiak dira. Bertzolariak beba dira hemen, baina ez ikasi eurei begira. Nerea maitea alperriko dira, zure deskripzio eta azalpen. Baina lasai hartu hizkuntzaren faltan, gorputzak badaki asko esaten. Mikel, horrelako zeo zer da Bilbon ikusi eta entzun ahal izango dena? Bai. Hortik jongo da, gaixak guztiz desberdinak izango die, hau da, abia puntue eta tekstuaren bertsolari zentzako edukia guztiz desberdina izango da, baina bai hortik jongo da, egongo di organo improvisazioiek emongo dien euskal doinuaren inguruen, emongo da bertsolari zentzako gaia, eta gero organo eta bertsolari zentzako emandako gai eta euskal doinu horren inguruen, ze euskal doinu bat bai egongo da besteko, bestuko dabe. Bai. Hori domekan ikusi ahal izango duguna Bilbon, abenduaren 7an egingo dugu zue zikloaren azkena. Abenduaren 7an ze egongo da ikusgai Euskaldunan, Mikel? Hori da, abenduaren 7an musikeneko organo ikasleak eta musikeneko orkestra egongo dire. Eta hori, izango da, kasu honetan, igande honetako kontzertuen beba daukegu artista bat, internazional edo
mundu mailan ezagune dela, eta bazkenen web bebe pixka talentu lokala, ez? Hau da, musiken Euskal Herriko goi mailako musika ikastek da. Eta, eurepe, gure Euskaldunako organo honetan, parte hartzi eduki deixela, eta gainera, kasu honetan, orkestarekin batera, ez? Gure organoaren, ondinoik, ze kolore gehiago, ze berezitasun gehiago dauke, orkestarekin batera eskonduz erakusteko. Hori izango daia abenduaren 7. Mikel, azkenengo momentu hauek aprobetxatuko dugu ikusleak animatzeko Euskalduna gerturatu daitezen. Ze esango zeiniek ikuslei? Nik esango neukiena da, organoaren aurpegi desberdinak topako dituezela, eta bertsolarisekin batera, improvisazioarekin batera, zenbat gauza leik esan, zenbat kolore, zer, tekstu, Rabeli ingo dutzegun omenaldi xume hau gainera beraren 150. Jaiotza urte hurren honetan, eta, esperimentu eta kolore hauen bilakaeran, animatzera eta aukera bat ematie bai esperimentu honi eta berria gustoku edan. Eskerrik asko Amaikari tarte bat egitearren, animo Domeikan eta abenduaren 7ko saioetan, eta izango dugu elkarren berria horrentzan ere. Hori da, eskerrik asko zeuei, tartetxo bat eskaintza erren, da zeuek gonbidatute geratzen zarie kontzertute. Ederto, eskerrik asko. Gaurkoa Neomaken esperantzia abestearekin amaituko dugu albistegia. Gogoratu Amaikaren webgunea eta sare sozialak eskuragarri dituzuela informazioa zabaldu nahi izan ezkero. Mila esker zuen arretagatik, ondo izan eta bira arte. Bingo zaldatu ditzadan,